Gure oianetako fruitu ezaguna da, Jean Pascalentzat altxor bat. Azkaingo laborariunek lagazken untan bildu azken gaztainak makeara eraman ditu. Beste lau ekoizlerekin kooperatiba bat sortu eta gaztainak suritzeko makina berezi bat erosi zuten jaz. Labeo biratzen da, eta gaztaina batxe jausten da, eta behar dugu guk, xalumo horrekin, ikusi sua, gehiago du gutxio maten du, eta behar du gaztainak, laguak behar du ongi egea izan, ez du gaztaina ukitu behar, fruitua behar du garbia egon. Surituak izan eta gero, gaztainak main batera igorriak dira bereiziak izaiteko. Mainoktan, ateriko dugu bi produktu, naturala, gaztaina naturala ateriko duguna, fruitu parfeta izan da, ez du bate kolpek izanen, dolaruik izanen meganean. Eta gero bertzea, manimado kolpetiki bat, dolaru pixka, eta eganen da transformatuko dugu. Do krema inen du, edo berze produktu bat, berute, edo zerbait, eta pasatuko dugu. Kooperatibari esker elgar laguntzen dute eta gutiago gastatzen. Un matériel comme ça coûte extrêmement cher. Donc chaque exploitation devait avoir ce matériel, ça serait très compliqué pour s'en sortir. Egiazko adar bat berpiztu fruitu unen inguruan, hau da gaztainak elkartearen, xedea. Domaia da, geota gehiago gure gazten lehioik ari dira gibelerat. Zikintzen ari dira, arbolak eritzen ari dira, beraz, segurniz, badela gure labontxe tipitxo hotan, fruitu horrekin beste zeiten moldatzeko manera. Arribatze bagira horren lantzerat, gure oianake behar bat salbatzen ahalko ditugu. Gaztain erresimenta, irina edo fruitu naturala denetarik egin daiteke gaztainarekin. Aurten ekoizleek dozena bat tona transformatu dute, asteburuntan lujaman izanen dira haien kooperatiba aurkezteko.